Tenporak begiratzen ari naiz, udak zer ekarriko digun jakiteko. Zuek sinisten alduzue tenporetan. Hemen txaber zer dion. Tenporen arabera, berua, eguzkitsua, eta kontzertuz betetakoa izango dugu uda. Aila, mar. Balzen ekiten bi tenpora mota doela. Tenpora eguraldiana eta musika egiten duen tenpora. Bai, eta gaurkoan bigarrengo tenpora izango da gure saioan. Ikusiko duzu ese ederra. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Helene, ongi etorri, zer moduz? Kaixo, ondo. Ongi. Bai, oso ondo. Temporetan siniste aldezu. Bai. Bai, Bai. Eta ze musko uda etorriko zaigu. Bueno, musikalki udaz dakit, baina uda berria behintzat, nahiko fuerte. Potente, holtza askotan ibiliko zate, herri askotan. Bai, ibiliko gara. Bai, Bai. Bueno, etorri zea diskakin esku artean, labetikatea berria? Bai, guain dela hilabete batzuk aurkeztu genuen, baina mentxe daukagu gure laugarren diskoa, laugarren geltokia, eta bai. Ze topatuko dugu, zenbat abizti daude barrun? 7 kantu berri. 7 kantu berri. Bai, 6 eta gure, temporaren musika, baina beste modu batzutan antzuteko aukera bat. Bikain. Eta, zemuz moldatzen zea zukalden? Ondo, gustatzen zait. Koxinatzea gustatzen zaizu? Bai, tarteka. Bai. Gaur elkarrekin ikusiko zu, errez eta ehar bat ingo deu, arrautza batuk gainean, laben bukatu, eta entxalada beresi bat, eta aldi berian, temporakin ibiliko dago da, gora eta bera. Bueno, lagunak eta Helene, garatuko izuet pausuz pausu, nola ingoitugun arrautza hori. Xaxuka arrautza deitzen dira. Erreza eta arabiarra da, eta horregatikan espesia mordoba darama, bale? Hemen ingo deuna da, lehendabizi piperra da prestatuko deu, tipulina jarriko jau, geho piperrak botako izki jau, geho tomatiak, behin hau ja erregozita da honian, eta gero ja botatzen jungo geha, bai, komino pixkat, piperra hautza, hemen dakau asila martorri jana, baitare kanela pixkat, hemen dakau tomate konzentratua, gero hemen dakau beste tomate berezi, bueno, tomatea ez, pasta berezi bada, espeziaz beteta da ona, eta honei jarixa deitzen dio, eta da pasta bat kiston zaporia ematen diona, eta ere bai botako dugu bertara, bale? Eta gero, hau dena, goxatuta dakau nian, hor dakau bustinezko ontzila, bertan jarriko dugu osagaiak, 3 zulotxo ingo izkio, bertan arrautza jarriko ditugu, eta labian bukatuko dugu. 8-9 minutu, 200 graduta, eta hoi egongoa, platera eratzeko. Eta ingo ditugu pare bat gauza lagungarri. Bat, opiltxo bat ingo dugu hemen dakaula txitxirio irinak, harto irina, hemen dakau komino pixkat, dakau hemen, hau espezia askon nasketa bada, garan masala deitzen dio, eta da kurri bat bezala bakarkan osagai gehiokin da, hola. Eta haure bai, sartuko jau bertan, zapore mateko, eta hemen dakau, legami pixkat. Dena nastu, eta ingo dugu tortita batzuk izango balia bezala. Gero, lapikoanin, eta orduan lagungarri jarriko ditugu alboan. Eta hoi gutxi balitz, ingo dugu bai entxalada bat apiluana. Ingo dugu bakau zagarra da apilua ondo moztu, zagarrare bai bihotzak enduko jau eta puxketetan ingo dugu, intxaurrak igual sartaiti pasa pixka kurruska joteko bertara bota, eta hemen dugu patata egozila, zuritu, laukitanin, eta hau dena, gero entxaladi bat izango balitz bezala, jogurrakin eta olioakin naztuko deu, eta lagungarri jarriko deu platerian. Ados? Bueno, hau dena esan da, martxan jarriko geha. Horea prestatzen jungo zea? Pankeikak eta dituzu etxena, ez da? Gutxi. Gutxi? Aber goratzen zean. Oso erresa da. Inberdezun gauza bakarra da, osagaik denak nazten jun, gero ura botatzen jun, eta holen da bizingo deu, zeatik gero reposo pixkat, tortitak iteko ondo torte zaio, bale? Orduan, horrekin hasiko zea, goizutena da, boltxo bat eman, eta lehen da bizi, hautzak dana bota, bertara, hautzak guzti naztu, eta gero ura botatzen jun da naztu, bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta nik piperra da jarriko den martxan. Bueno, eta hau esan da, mingaina eman berdio bai, Helene? Bai. Vale? Bueno, konta iguzu, tempora, laugarren diska, ez da? Bai. Ze, ilusioz beteta?
bai, egia esan, bai. Aurrenengoakin bezala, ez da? Bai, beti. Beti, bai, ona, bai. ona. Egia esan, gure taldea pixkat horregatik sortu zane, bai. Azken, bakizu, musikariok, zuek sukadarik bezala, enkargu bat eskatzen dizuenen edo, normalen enkargu hori egin, aktuazio hori prestatu egin, eta ja hor bukatzen da. Orduan, askotan ez duzu izaten denbora, nahi adina denbora, pixkat musika gozatzeko, ez da? Gozatzeko, bai. Eta, bueno, nire taldekideak milaka taldetan da biltza, ze musikari profesionalak dira. Eta, bueno, ni abeslari ezateaz gaine bai, beste gauza asko ere banaiz, eta, bueno, horretarako pixka bat sortu zen, ez? Denbora eskaintzeko musikari, taldeari eta sortze prozesuai. Bikain, eta nola kudeatzen dezu guztia, bat alde baten bestian da bestiagoan, zein da hemen sortze prozesua biten duna, o zein da artifizia esateana, temporako abestiena? Ez da hau naztuko... Bai, goiara bat emango izut, oso bai, sardezka bat edo goiara bat, bilak emango izut, eta ez una erabeli, bale? Illa dena bota ura, dena pixkatezik, eta hasi bueltaka, bestela aurrenak rumito potolokitea eta gero kosta iten dia deseitia. Utzi pixka bazpara eta listo, bale. Orduan nola sortu zen, zeintzun artean sortzen dezu hau guztia? Esan daiteke zuzendaritza musikala edo Juantxo Zeberiok darama, eta bera izan zen, pixka bat gu bostak elkartu gintun taldekidea. Artifizio hori, bale. Hoi da, eta beak ezagutzen gintun guztioi, eta ala, pixkanaka sortzen juntzan taldea. Zenba zaudete taldian? Bost. Bosteate. Bai. Bale, ze instrumentu topatuko ditugu? Ze topatuko dugu zuen kontzertu batean juten bagia? Bueno, badaukagu batetik bateria. Vale. Baterian daukagu Asier Oleaga. Nahiko ezaguna da. Gero bestetik daukagu bajua. Basuan daukagu Itxaso Etxebeste. Vale. Gitarrista berriz Beñat Barandiaran da. Teklatuan eta pianoan Juantxo Zeberio, eta ni berriz ahotsean. Ona. Hoi da. Eta orduan, sortze prozesuak ondo banatuta dazkazu, etxeate ibiltzen da non artean aurrena bat bestia gau madea o bestiago nola kudeatzen dezu? Bueno, normalen, esate izuten bezala, Juantxok darama purba zuzendaritza musikala, orduan batzutan melodia bat ekartzen du ja dagoeneko landuta edo, komposatze prozesu hortan bateratzen zaizkion melodiak ekartzen ditu, eta normalean biok probatzen ditugu hautsa naizelako, eta tonua eta erabakitzen ditugunean, ondoren ja temporizatzen hasten geha kantua. Temporizatzen, Hitzori zuen taldean barneratuta gongoa, ez da? Esente, bai. Ona. Zakizen guztin joan, honekin? Oso ondo, bintu ingotena da, igual urtanto bat gehiago emango igual pixka gehiago, ez? Pixka, bai, masatxu ez gelditzeko, gelditu berdu pixka fina, baino ez oso fina, Ni emango zuten menura, baino ez dana bota, bale? Txorrota da bota, eta gero pixka gehiago berbau, pixka gehiago bota. Oso ondo. Bale, eta horre garbitza botako ditut. Eta baldakazue... azkenengo diska hontan bideoklipen bat edo inda. Bai. Argitaratu genitun bi single, diskoa argitaratu baino lehenago, eta gero ia diskoa atera genuenean, aurkeztu genuen bideoklipa. Ze ona, zer abestina? Ia aholkurik gabeko eskutitza. Txintxilika, ongo anun baita, ez da? Bai, hortik da beloen. Guazin ikustea. Oida ritmoa jartzen dezuena, Bai. Ze ona. A ber, badakit gaur egungo musikari eta izuela gustatzen etiketa jartzea, baino ze musika jorratzen dezue? Bai, esan ez da erresa, eta gaina gizartean geroz eta gehiago katalogatzen ditugu gauzak, etiketatzen ditugu. Baina, esan daiteke, naiz eta esparru oso zabalak izan, jasa eta poparen artean sortzen dugula. Baina, gero, kantu bakoitzak, zertzela ezberdinak ditu, beste terreno musikal batzuetara abiatzen gara, eta, batzuetan elektronika puntu bat izan dezake, rock puntu bat izan dezake, ez dakit, jolastu egiten dugu.
Ze ona. Askotan Aldaketa asko kantu topatu baten dugu. barrun ere, topatu daitezke musika estilo ezberdinak, bai. Asko aldatu da estiloa temporana aurrenengo diskatik azkenengoa? Mantentzen da esentzia baino ikutu berri sartitu zuen? Mantentzen da, nabaritzen da gu gehala, baino noski bai 10 urte pasaia elkartu ginenetik, orduan... Heldutzen nahi gara ere bai, orduan Bai, nabertza. bai, aldatzen goaz, bai. Ona. Eta diskai Ama izena jarri diozu. Jarri dozu o jarri diozue? Jarri diogu, bai. Jarri diozue. Zergatik Ama? Bueno, gure diskoetan eta kantuetan, saiatzen gara islatzen, gure musikan oroar, gure sentimenduak, gure kezkak, gure iritziak, ez? Eta hor, gure goza pertsonalak ere, nolabait, islatzen ditugu ere, ez? Eta, kasu honetan, taldekide baten amaren eriotzak sor dezaken galera horretatik, kontzeptu horretatik abiatu ginen eta apur bat unibertsalizatu egin genuen, ez? Eta, azkenean, taldean hitz egin ondoren, erabaki genuen diskoari Ama izena jartzea. Ama kontzeptuak, gauza asko esan ditzake, ez? Asko ez, dana askotan, ez da? Bai. Eta orduan, osnarketa horretatik abiatu ginen. Ona, ni uste, bi piperra hauek ondila dazkat, eta uste bi hauena erdila eta erdila botako etela. Oso, hau ustakit, ze muzik ustezun? Hola, goiti bera, hola. Igual apur bat. Ikusten minio, bizte tanto botatzen bai oso, eta botako jau gatza pixkate bai, bale? Bale. Gatza pixka botako jau, eta nik uste hori pixkatekin, earki geldituko zaigula. Ondo. Bueno, eta nun, esan dezu guain, hilabete batzuk ja atea dala diska, nun indezu lehen da biziko kontzertua, nun plazataratu dezue? Bueno, Tolosarrak izan da taldeko ia iru, aurkezpen kontzertu berezi bat egin genuen Tolosan, Leidorren, martxoan, eta dagoeneko ibili gara Bilabonan eta Beasainen ere. Eta hor bueltan. Eta aste honetan, aste bukaeran 8an Andoainen izango gara. Gero hilabete bukaeran berriz Lazkaon. Lazkaon, bale. Pixkanaka izate kostaldea tortzen ondo. Bueno, pixkanaka ego Lazkaora, berri oguelta gora. Urbilduko zate. Bale. Eta, zer, ni pentsatzen dut, ja kontzertuta jute zeatenian, zuek beti nahi izate zuen, ni badakit musikero dana beti diska berria, beti jendia oten da, lehenoko kantuen zai, ez da? Hori horre izatea, ez da? Bai, gure publiko horren barrun badaude, hasieratik jarraitu gaituztenak, eta egia da gure repertorio aldatzen dijoan arren, kanturen bat edo bestean, nahiko klasiko bilakatu dialare bai. Eta, bai, eskatzen dituzte lehengoko kantuak. Bikain. Bueno, earki goaz hemen, Txirriki txarraka. Nola dijo hori? A ber, gatza pixka bota aldiozu. Bai, bota diot. Ingo deuna da, beitu, Hemenen piperra eta tipulak, martxan dazkat. Eta jungo gea, baratze batea, erreportaia ikustea. Ados? Eta gaurkoan gainea, erakutsiko igue, apilua, hain berezila dan barazki hau, baina hemengo baratzetan ere ikusi alda. Oazen ikustea. Kaixo berriz ere, eneko nauzue, astiro baratzeko baratze zaina, hemen Hondarribiko agarraldoatik, eta gaurkoan apioa zitzen dugu. Apioa, pixkat berandu jarri nuen, garai honetan eukitzeko, urria azaro tarte horretan jarri nuen, en plan, esperimentu moduan iaia. Baina bada jartzea hemendik aurrera ere bai, udaberri inguruan, eta hori udaran ematen da ere bai. Jatorria berez, Mediterraneo aldean daola, urpilo bat duakan barazki bat, eta vitaminaz ere, hori, josita omen da. Egia da, harrera handiegia ez daukala gure inguruan, baina, nik hori, saskietan sartzen dudanez, jendeak hartzen du, eta ikasi dugu pixka bat jaten. Gehien bat erabiltzen dena da hori zurtoia bestela. Nik hori jan izan dudanean, hori saldetan eta izan da gehien bat. Gero egia da, bakarrik haitu dudanagatik Bloody Maryk ere, edari horrek ere badara mala. Gordinan eta jaten duen jendeak ere ezagutzen dut, baina nik berez errezeta gutxi dakizkit honekin. Tamaina askotan porte handiago hartzen du, eta dago baritate bat berez apioaren ingurukoa dena, sustraiare jangarria duena. Hau ez da,
Seguraldia edo klimaren aldetik, egia esan hori, Mediterraneo aldetik igual etorri eta beroak igual gehiago maite ditula, horregatik hobeto emango da hemendik aurrerako garaitan. Baina, bueno, egia da aldaketarekin, neguak ez direla sobera hotzak izaten ari, behintzat hemen, eta hori, itsasoaren eragina dela eta beti, hori, temperatura nahiko epelagoak ditugu, osea, beste lekukin konparatuz, eta orduan, hoxe. Esango nuke hori, neguan igual ez dela oberena berarentzat, horregatik hain txikiak gelditu izana, baino, bai, nik uste hori, udaberretik aurrera, temperatura epelak, igual beroa gehiegi izateak ere ez dakit konbeni zaion, loretara juten baita erraz, eta orduan, bai. Zapore aldetik edo, esan daiteke, nahiko indartsua duela zaporean, eta gehiegi botata gertatu izan zait, lagun batekin, pisua konpartitzakoan berari sukaldatzea tokatu eta api osoa bota izana. Eta hori bere alde hona du, ezta? Adibidez hori saldatara botatzerako orduan, nahikoa da hosto gutxi batzukin eta listo. Eta hemen barazkiak ekoizteaz gain ere bai, urtean behin egiten ditugu bisita gidatu batzuk. Nolabait gerturatzeko hemen inguruko nekazarion eguneroko lanak, gehien bat etortzen dira aurrak, eskoletatik eta, orduan, hori, aprobetxatzen dugu ere bai, gure kontuak eta gure egunerokoa edo kontatzeko. Bueno, hoxe izan da dena, apioaren inguruaz eta aritu da gaurkoan, ni hemen jarraituko dutela saskiak egiten, gaur banaketa eguna baitut, eta hala ere, hemendik ibiliko gara, Agorraldean edo Azokan, gure produktu ekologikoekin, hortaz animatzen zaituztez hemendik pasatzera. Venga ba, hurren arte! Haupa Oñarbi, haupa Eneko, eta haupa zuen baratza. Ai, ama, ze gauza txukuna, erra da, ekologiko nite buena, eta horre matuk belargetik eta hola, baino ekologiko kola izaten dira, natura egoteko, tanetik egon behar du. Eta egia esan, Hemen bezala. Hemen bezala, ala da. Ba, mila esker, Eneko, jarraitu goxatzen, ikuste gustatzen zaikela, eta ire albokoak eligatzen. Bezarka da hondi bat, gurian jarraituko dugu. Egia esan, nire saski jartet eta apilua eta gauz eta jendia esan du, berri jo apilua, baino, erabilin behar dia, holako zagaia, gaina bertakoak ekologikoak, egurra eman behar zaio. Ondo dago. Bueno, hemen txebeitu, nola dakaun hemen gure piperra da, martxan. Bai. Vale. Eta utziko duna pixka gehiago erregozten, eta ondorren hasiko geha osagaiak, bueno, lehen da bizi tomatia bota berdio, tomatia murriztean nian, gainuntzeko osagaia botako eskio. Eta hemen junbiargea entxalada prestatzen. Helene lagunduko jazu, entxala diteko, bueno, patata zuritu inbiar dugu, ja egozita dago, nagazu zuritu eta laukitxotanin, bale? Bale, ba. Venga, hoi zure kontu, eta gero jungo geha botatzen osagai guztiak bertara, bale? Bale. Bale, nagazu hemen, bari da, tabla gainean jarri, eta gero horberean organikoa dakau, eta ni esan bezala tomate garbitzen hasiko naiz. Bale, sondo. Bueno, konta iguzu, nola egiten duzue adibidez? Lehen esan dizue nola moldatze zeaten, baina letrak eta zenek jartzen ditu adibidez kantutan? Bueno, tarteka-marteka, taldekideok letraren bat edo beste egiten dugu, baina, karo, ez gea letristak, oza, gu musikariak gea, edo ni nire kasun abeslaria naiz. Orduan, bueno, musikai bere garrantzia ematen diogun bezala, proiektu honetan garrantzia ematen diogu baita hitzari, ez? Orduan, gure lagunak dian idazle batzuen gana jotzen dugu, eta kasu honetan, Arkaitzkano eta Carlos Inazasororen lana gertutik jarraitzen dugu, nahiko, bere jarraitzaia gara, irakurleak gara, eta guendala urte asko sortu zen aukera beraiekin lehenengo kantu batzuen letrak egiteko, eta printzipioz gurekin jarraitzen dute. Bai, hor daude bigunia, bezala, hori askotan gertatzen ez da, bai, esaten da, zapatero a sus zapatos, no? Batzutan, ni abestu itez, bestia batzuk, batzutan etik itegu, bai, baina hori, badibidez, baratzetan gertatzea, bai, batzuk, egiten duena da baratza, eta merkatu eraman, eta beste batzuk, banatu, eta leku guztita iritsi, ez da? Bai. Dana balekua, baina segun zen denbora dakazuen, ez da? Claro. Bueno, eta kolaboratzaile gehiago ukitzeitu zuen beste gauzen bateteko, edo? Aipatu ditut bi letrista, aurreko diskoan Leire Bilbao idazleare bai gehitu zitzaigun, emakume bat, eta gero, diskoaren arabera, kantuen arabera, beste musikari batzuen gana ere jotzen dugu, adibidez, disko honetan, ama disko honetan, Ari Laukote batekin grabatu dugu diskoa. Nola, Ari? Ari Laukote bat.
Vale, zer nahi duzan ari laukote bat? Bueno, ari laukote batean, arizko instrumentuak sartu dugu adibidez. Azkenean, pixka bat orkestralizatu egin dugu esan daiteke diskoa, aurreko diskoan ere. Igual ez diska guztia o talde guztia, baina igual kantu puntual batzuk? Kasu honetan, dira danak? Bai, kontzertua etorri behar du, bai. Aurkezpen kontzertuan adibidez, izan zen oso kontzertu berezia, ze ari laukotea adibidez zuzenean izan gurekin. Ze ona. Eta gero, amorante ere gehitu zitzaigun, trompetan, eta kolaborazio ezberdinak izan ditugu. Vale, eta kontzertuta ez badatoz, ze jartzen duzu, elektronikoak behaien... Ez, taldeak jadagoeneko funtzionatzen dulako. Bai, bi formatutan gabe. Hori hor behian dakazu, zakarrontzia, hor bota organikoa. Vale, eta bestia laukitxotanin. Eta hemen ikustezue piperraia erregosten daola. Bai, eskua harrituko. Bai, eskua harritu lasai. Eta hemen dakazu gero trapua lehortzeko. Nik indeten hau txortenak endu. Eta hori ningoitut, pusketetanin barroa sartzeko. Vale, eta zuentzako, zer da garrantzitsuena? Doinua ala hitza? Hombre, galdera hona da, Piperra da edo arrautza? Galdera hona da, ez dakitegia esan, nahiko galdera pertsonala dela esango nuke, ez dakit. Ja, segun zenentzat ezatezu. Bueno, zure gatik itzingo dugu, bale? Ez dakit, akaso doinua izan daiteke. Gero horrekin gelitzen zelako, ez? Belarrin gelitzen zaizu. Nola zukitzen ezatezu, jata bestia eman dio zuen importantzia, ez da? Bai, bueno, dana da azkenian, ez da? Bai, bueno, bateratzia, eta dena bat itia, eta ondo elkartzia, eta bat ondo ikan. Bai, oreka bat ondar du, ez? Oreka bat, du digabe. Bueno, eta zer entzungo da, zer entzuten deuzuen abestitan, letretan, zer buruz itzaite zuen? Bueno, esan deten bezala saiatzen geha islatzen gure kezkak, gure sentsazioak, ez? Eguneroko tasun horretan bizitzen ditugun gauzekin, aldatzen goaz, beraz, aldaketa horiek ere modu batera edo bestela eragiten dizute. Zuei pasatako gauzak izaten dira? Benetan pasatako gauzak? Bai, noski, esan dizut diskoari izena baten dio eriotza batek, ez? Hoi da. Eta, kritika sozial lapur bat ere egiten dugu, ez? Aurreko diskoan adibidez, Lesbos, Lampedusa bezalako kantu batzuk sortu genitun, eta, hor, nolabait, gure ikuspegia ere azaldu nahi izan genuen, ez? Mediterraneoan ikusita entzun genitun, irudi hoiekiko. Bai. Eta adibidez, hoi dana pixkat zuek isladatzen jo zuek kantu egitea etortzen da nahi, edo beha egiten du eta gero elkarlan egiten dezue, o nola moldatzen zeate? Hombre, batzutan, Juantxok sortze prozesu horretan, batzutan, segun eta zer sortu nahi dun, ez? Ematen zaio idea konkretu bat, kasu honetan idazleari, baina normalean gertatzen da oso modu naturalean. Egia da lantalde bezala ondo funtzionatzen dugula, eta esate dizut oso modu naturalean sortu da orokorrean dena. Bueno, eta Helene, taldian izena, Tempora, nondik handator? Hartzaien bat aldao taldian edo, zuk ikusi dut, hasieratik lotu dezula ia zuzenen Temporekin. Bai, ez da gizeatik, hori etorri zei burura. Baina, egia da, Tempora hitza dela, euskerazko denbora hitzaren hitz arkaikoa. Antzinako lehen tempora idazten zen euskeraz, denbora beharren, gero teori debilakatu zen. Eta taldearen izena pentsatzen ari ginenean, aukera ezberdinak sortu ziren, eta pentsatu nun izen politia izan ditekela, ze gauza asko islatzen ditu, ez? Eta gero, temporekin ebai daukan lotura hori, eta guatzen ez, lehenengo diskoetan Peio Zabalaren gana junitzala eta disko bat oparitu niola, lotura horrengatik, ez? Bai. Ondo, eta zezatezun. Gustatzen zitzaion. Giro txar, zezatezun. Giro ona. Ondo. Helene, Tempora ez da baina zure aurrenengo taldea izan, ez da? Ez aurretik beste talde batean ibili nintzen. Soula, funkia lantzen genitun, talde hortan. Baina, esan daiteke lehenengo talde profesionala edo izan daitekela bere hortan. Baina, disko
disko batzun argitalpenekin, eta bar. Bai. Vale, eta beste taldekideek beste taldekin iten duen bezala lana, zu beste talde bat badakazu guain paraleloki martxan, edo gua utzi zen duen lagustuz? Ez guain momentu hontan temporadan ere talde bakarra. Bai. Ados. Bueno, hementxe, bota ezu patata, Bai. eta guain botako zuna da sagarra ere bai, bale? Ingo zuna da, bihotzak endu, azala bota ingo jo, bale? Azala bihotzak endu, txortenare Erditik, bai, samurtua erditikan, eta bestiare bai laukitxotan bota bertara, bale? Bale, ba. Eta, bueno, azbez batetan ere ibiltzen zea, o ibili zea, o ibiltzen zea batian. Bueno, ibili nitzan, Ibili zinan, pare bat urte. Hau erditik amostu horrela. Bai, oiza maniztun, igual hobeto bai. Minik esartu hemen, Jarraitu inberdu jirak, eta gaina asteburu hontan dakazuta, Bai. Txintxo. Txintxo. Zia, guain, zia, kiton tiritakin, kantatzen. Bai. Zokal herrian, nego naiz. Ai, ama. Bueno, kontatu ze gauza, bueno, abez batetan nun no ibiltze zea. Ez, bueno, a ber, Ibili izan zea. ez, ibili nitzan pare bat urtez, baino. Vale. Ez, bueno, kontua da ni abeslari autodidakta, osea, nire kontura ikasi detela kantatzen. Eta, bueno, iritsitzen momentu bat, musika lirikoa ere lantzen hasi nintzala, eta iruditu zaiten, bueno, esperientzia politia izan zitekela, kasu honetan, abesbatza batera apuntatu, eta bueno, praktikan jarri ikasitakoa. Ono, altu hori, a ber, pixkatin praktika pixkat hemen, ze ikasi zendun gure erakusteko. Baina ez nezaseko hemen, ez? Bueno, berandu, gero xio, hor gelditu. Gero, igual. Vale. Bueno, eta badaki telebistan ibilitakoa zehala, ez dakik kontatu pixka zure ibilbidea nola izan dan, ibilbidea artistikoa. Bueno, a ber, txikitan hasi nintzen kantuan, baina, bueno, kantuan hasi baino nago antzerki munduan hasi nintzen. Vale. Eta antzerki munduan hasi zinean, nola, eskola batea juntzinean antzerki eskolaen batea, edo nola hasi zinean? Eskolan, juten nintzen, bueno, aizialdia, bueno, eskola maitu ondoren, apuntatu nintzen antzerki tailer batera, ikastaro batea, eta bertan hasi nintzen antzerkiakin balotura izaten. Bai. Eta gero, bueno, eskolako irakasle batek apuntatu nindun, orduan, garai hortan zagirkoatuko zean, baina ETB-en betizu izeneko aurre eta gaztentzako... Betizu nibilitakoa zea. Bai, hoi da, horraz nintzen. Apuntatu nintzen, etzen unai junala. Bueno, hor kontua da, hasieran txisteekin lotutako saio batzuk egin zituztela, eta antzerki munduan dan emilen, bueno, apuntatu nintzen. Eta gero, pixkanaka, musikakin lotura izaten hasi nintzen, eta beste programa batzutatik deitu ninduten, eta gaur egun arte, pixkanaka, hori, teknika hobetzen, ikasten eta teknika hobetzen junaiz, eta hori, esperientzia ezberdinak bizizan ditut. Bueno, eta ordu nor sartu zizaizun gina abeslari izateko, edo grina hau ja txikitatik bazen zenbait, edo... Bueno, apur bat, kanturako ez, baina, bueno, musikarekiko bai. Aiona musikarian aukan, bai, konposatu itezun, Tolosako elkarte eta txaranketako eta asko sortu duen pertsona bat izan zen, eta bueno, beak emate zizkian, etxen Pascal ondoren solfeo eskolak. Ze ona. Eta horra pixkanak hasi izan. Orduan odolian dakazu pixkat, ez da? Pixka baino gehiago. Dakit. Ondo. Baliteke. Bueno, eta aipatu ezu telebistan beste saion batean ibili zinala, ez da? Baina ez dezu esan zein, ez dakit sekratua dan, edo... Ez. Ez, bueno, betizuko urte luze horiek pasa ondoren, ez? Betizu taldean egon nintzen, lokaleko lehiotik argitaratu zen garai horietan, eta bar. Eta, bueno, geroztik telebistarekiko lotura hori, urte batzutan, ez moztu, baina, bueno, stand-by batean egon zen, eta, bueno, egun bate arte, justo ditu zidaten, musika programa berri bat egin nahi zutela, Begira izenekoa, eta, bueno, bertan parte hartzeko proposamena egin zidaten, eta parte hartuta irabazik. Jope! Eta, bueno. Eta nola esan txapelketa zertan zan abestea, o...? Bueno, bikoteka kantuan aritzeko programa bat zan. Zenekin zinauden? Berez, zure familiako norbaitekin parte hartu gartzen. Aitona egin? Lengusu batekin. Vale. Bai, eta, bueno, bertan parte hartu nuen, eta hori, oso ondo. Ikuste zuen lagunak, hemen
Helenek bere bizita kontatu digun bitartian, eundoko histori jein dugu hemen barazkitxo hauekin, guain espezialan agota ditugu, eta guain jau, listu dakau, jartzeko ontzi hontan, eta ingo deuna da gero arrautxatxua jarri, eta sartu labea. Eta jungo gea erreporte bat ikustea bitartian, bidea bi erretegia, eta ingo igue, zerbait parrilan, artista dia parrilan, guazen ikustea. Kaixo ongi etorri Zizur Txikira, Gregorio Tolosa naiz, bidea bi erretegiko nagusia, eta oain ikusiko dugu zer egiten dugun hemen barruan. Hasi ginen 2010an, beste jatetxe baten egon nintzen, eta handik etorri nintzen, da sozioa Luisekin, irik egin nuen erretegi hau. Erretegia zen lehen hau guk asteako erretegia bat egon zen, 4 urte zemakien itxita, eta haragi esatzen ditenak, Madridekoa da eta esan ziten, jarri behar zu hemen jatetxe bat, jarri behar zu hemen jatetxe bat. Da inbeste aldiz esan ziten da, azkenean kasuen egin nuen da. Erretegian kokapena da, Iruñetik oso bertan. 5 minutu hemen zaude kotxea, kotxez oso bertan. Hemen kaleak izena du Camino Viejo número 2. Da, jarri ginen Camino euskera bidea eta bi bere zenbakia. Da, bidea bi horgeatu zen. Asko ez ginen pentsatu. Gure lana, gure izaten dena jatetxean parrilla izaten da. Da, arraia eta haragia, eta dena kartan. Asteaz izaten da enpresak jendea, enpresako bezeroek izaten dira, eta asteburutan familiak izaten dira. Asteburutan familiekiko, laguneak, hola. Esan dizue, nola den jatetxea, hola, zer egiten dugun, tobain ikusiko dugu plater bat, abertze plater egiten dugun brasan. Gaur prestatuko dugu ontoak brasan. Garaie da orain, ia ontoak pinikola esaten zaien, mendi pinuritan ateatzen da onto hau. Da, gortxagoa, hemengoa minio gortxagoa, minio hau Zamoraldean da ateatzen da. Eta udan ekuitzen ditut, abuztu iraila alderotan da ekuitzen ditut, hemengoak, da tipo beste bat bigunagoa. Hau gorregoa minio asko ateatzen da bai. Hemen platera, asirateko platerena gehien ateatzen da ontoa bai. Egiten ditugu moztu fin-fin, kaputxa gainekoa alderdi batean eta tronko hau egiten du bestaldetik. Hau egiten da errexago eta hau kostatzen zaio gehiago egitea. Bortako du olioa eta gatza, brasan daunean botatzen du gatza fina, ontoa izarritzeko, minuntzeko ontoa, hasierako egiten du olio suabea, 0,4 gradukoa, 5 minutu alde bakoitzetik. Sua behar du fuertea, ikatzakin egiten dugu, ikatza egurrena, ikatzana, egiten du entzina, eta nazten dugu eurrenare bai. Hemen egiten ditun platerak gehienak brasan izaten dira, Eta demanda asko daukue, esparroa brasan, alkatxofa brasan, eta hilarra, delagrima esaten zeinen hilarroike brasan. Jende asko hotxe egiten ditu, noiz dauketen, oso denbo gutxi izaten da. Venezuelatik hona etortiko dira, eta etorko zaizkit, aste batean igual etorko zaizkit, 3 aldiz. Eta egunero, preparame 1 kilo, gordetzeko behiei kilo bat egiztea hilarra, Gero, botatzen dugu oliva virgen extra. Bukatzeko botatzen dugu olio fuertixo bat, ez dio afetatzen enbeste ontoai bukaeran. Entzen ditugu arrotzak temperatura basuan, 20 minutu 60 gradutan. Botatzen dugu eskamatako gatza, naprokoa, hemen salinaskoa. Hemen daukagu, ja platera egin da, Hora, bezeroei olaxi ateatzen diegu, botatzen dugu tripulina pixka bat, geixo, eta gero bezeroen aurrean maien apurtzen dugu arrautza. Kremosidadea geixo emateko ontoei, eta hau da gure platera gaurkoa. Bueno, Joseba, bukatu dugu platerra, falta zaigu arrautzea ustea, eta probatzeko nola geratu diren, eta bakizue, nebazue probatu platerra hau, etorri bidea bi jatetxera, hemen gaudeta. Venga, agur denoi.
Ai ama, pinikola horiek, ze itxura eta parrilan, ze gauza goxua dan parria. Eta esan dezun, Lilar Marko horiek bestiantzako kiloa horretzen bat gutzako 1 gramo gorde mesedes, Piskat. Bueno, besarka da handi bat eta jarraitu goxatzen eta txingarrei eurra ematen. Gu gurian jarraitu berdeu, behitu hemen, nola goxatu zaigun, guain inbiarretena da dastatu. Zertikan espezia mordoa gota izkilot, eta ez dio gatzikan bota. Eta orduan kontu zibili biharga, zergatikan, espeziak askotan gatza eramateue. Orduan kontu zibili biharga, bota eta gero dastatu. Eta gila esan, espeziatuta dago, baina dago oso gozua. Tomatia eta piperra eta tipula, orduan gatza pixka gotako jot. Eta esan dakoa, guain abingo dugu, ontziratu, arrautza jarri eta labea. Eta labetik ateatzean, martorri pixka gotako jo, bale? Bale, hau listo dakau, hemen jarriko deu, eta hau alde batetik labian jarriko deu. Eta, hasiko naiz hemen, iten, pancake txoiek, eta bestalde, inbiar deudara entxaladiakin jarraitu. Beitu, beste sartai bat ateako ete bai, eta horren ingo zure intxaurro horiek pixkat zatitu, bale? Vale. Zatitu intxaurro horiek, hau hemen, hau honea, eta beitu, hau zatitzeko adibidez. Nola pixkat ostatuko ditugun, ez dezu zati gehiagin berde. Aldezu bakarrikan bai, hola, eskukin pizkatola paskatu, eta listo, bale? Eta hemen jarriko dituzu, sartai hontan, bale? Eta nik hau, ja, labea sartu berdet, zatikan 9 minutuan inda egon behar du, eta ez dela gaur egun hasiko zaigu, eta zuringua, txurilla egon, transparentia egon behar du. Egon goa, eta ez du egon behar transparentia. Hendiei zuringua txurilla gustatzen zaiota. Bale, hau hola, eta esan dakoa, hemen ingo diogu, adibidez, lotxo bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Nik uste ogi barra hundi batekin, hau jateko ez detela goiara ikan, ez tene hori ikan, ez ez erreberre, Ogi barra ehar bat arra, arra bat ajan. Ai, ama, eharra indugu gaurkoan. Bai. Bueno, eta Helene, 11 urte berte dituzu, 11 urte nahi du esan, 11, ez 11 mordo bat, ez eundaka. Baizik eta 11 zehazki, eta ez dakit. Epe motxea o luzea zer, ez dakit, ja bakit diskatateatzen zunean beste batek ninditzen zeat, eta hola, ez da? Nola zaudete? Bai, bueno, hortxe, azkenen sortze prozesu hori ez da izaten guain hasi eta guain bukatu, azkenen gauzak solapatu iten dia batzutan, bai, ez? Baina bai, helburua hori da pixkat jarraitzea, esan dizuten bezala gure helburua hori da, musikaz gozatzea, beraz, hoi mantentzen jarraituko deu, pentsatzet, edo hoi pentsatu nahi dut. Eta, bitarte hortan, gure terreno naturala zuzenekoa da. Orduan guain, gure asmoa da, disko hau martxan jartzea, eta horrekin jarraitzea, zuzenekoak ematea. Bueno, eta, esan dezure bai, gero, iten dituzula lanak egote zehala itzultzaile lanetan, ez da? Bai, kazetaria naiz. Kazetaria zea? Bai. Nun zabiltza kazetari moduan? Diario Basko egiten dut lan, Tolosako delegazion. Ados. Eta gero itzultzailea naiz, era berene bai. Eta, itzultzaile, gaztelaniatik euskerara itzuli, edo ingelesera, edo, alemana ikasten hasi nintzen, bai, zenbat hizkuntza dominatzituzu, zenbat hizkuntzeta pasatzezu euskeraz dauden gauzak, a ber. Ez da, gaztelaniara eta ingelesera. Eta inglesa, alaizter alemanez, bai. Ez, hasi nintzen, baina pixkanaka... Jasten, josten, guazten. Pixka bakit, Ai, ara, kristua. Vale, hau gehiago edo nahiko? Nahiko. Epa, hau egonea, beste hontan tortitak inbehar ditut eta. Hemen xigortuko ditu goiak, bale? Eta guain inbiarrezuna da, piotxo haure bai, hola xe, nik nabazu hola magainean jarri, eta txikitan asierra txiki moztu, eta ere bai entxaladilla botako dugu, bale? Bale. Venga, eta ni hau, temperatura pixkat hartzeun, inbiarretena da, koipe tanto bat eman, eta tanto bat emateko papelakin ondo egotea. Zergatik botatzen dugu horrela, eta gero iten duguna da pixkatola igurtzi. Hola, txiki, ez? Oso ondo, ezin jobe. Vale, eta guain, a ber, ze musko adateatzen eskidun hau. A ber. Bagoa saiatzea. Venga. Txura erraka eta usaina ezin jobia, zeite zuparre. Kondo gelitu dala, hai beste vuelta manda geho. Beste mota, arrotin dituzu illa, bai, ala. Ondo.
Venga, guan itxingo du pixkat, eta huelta eman. Kontuz. Gehiagi ez behotzio, ez dela errengo zexiguta. Venga, itxure harra, eta hola burbulia horiek ateatzen dianean, txak, listoak hau huelta emateko. Bueno, eta koxinatzea gustatzen altzaizu. Bai, egunero, bai. Eta ze prestatzen duzu, zein dia zure errezeta erreginak, osatezula, tak, gaur laguna datoz, eta hau ze prestatu behar diet. Zundituta geldituko ja. Ez da berdina lagunentzako kozinatzea, edo sukaldatzea, edo egunerokoan, ez? Norberantzako, ez da? Bai, baina, hor, nahiko barazkiak, dilistak eta garbantzuak eta horrelako eguneroko tasuneko plateroiek egitatzen zait, bai. Eta adibidez, egun berezi hortan laguna tostera esatzen, gaur ikusiko dago ezen, ze eskudakan helenek. Etxeko pizza batzuk adibidez, edo... Etxinindako gilakin, da... Bai, albalimada bai, noski. Ze ona. Egia zan, etxinindako baino gauzo joik ez da, dudi gabe. Eta gaina hor, maitasuna transmititzezu, ez da? Launak etorri, masaiten eonaiz, labia piztu, oso, karri lau pizza, bale. Oso laguna zera, baina kariño pixkatekio, Bai, hoi da, denbora pixkatekin. Hala da. Bueno, hauek, harra idiateatzen, Txukunak. Vale, a ber, horri miarezuna da guain, jogurre dena mota, bai, eta olilua erdila, bale? Kontuz, hauek botako ditugu barroa, bale, hau listo dazkau. Goiara batekin no... Bai, emango zu goiara bat, eta igual mingaina bat eta dana, hobeto moldatuko. Bai, hobeto. Vale, hau menatuko garbitzeko. Bueno, eta saletasunak, zein dazkazu? Mendizalia, ondartza, ez dakit. Txirrindua edo futbola ikustea, ze gustatzen dizu gutia? Bizkatenetik musika entzutea gustatzen zait. Irakurtzea... Hau esan diazu erdia, ez? Erdila hola botaba, bai, berez dana botatzeko pretauta zeo, baina ni uste gehitxo dala. Erdi bota, dena nastu, eta ondo gelditzen bada nahikoa. Agero zinemare gustatzen zait, lagunekin gelditu, zerbait hartzea jun... Denetik. Gero, astean zeharre bai segiatzen naiz, gimnasiora jutea, polekiroldegia jun, eta pixka bat korputza moitzeko, azkenen, kazetariok ere, ordu asko oten gara eseita, eta, pixka bat gorputza moitu inbarra ere, bai. Haike mover el eskeleto, eta hor dantza zaudenia holtza gainean da dantzan da asko biltzatzea, gutxi. Bai, claro, beti zerbait, bai. Horretako preparatzea ez du kontau. Bueno, hemen, beste tortito nire bai vuelta mandillot, vale? Ni uste platera eratzeko zei hauekin nahikoa dakaula. Oso ondo. Eta horrek zemuz di, Juan? Ondo. Pixka geixo botaiot, baina... Bota pixka geixo, oso ondo. Eta katza pixka botako jo bai gaine hola, añanako katza potolu haula kris-kris pixka topatzeko bertatikan. Vale. Oso ondo. Ben, tortitak listo dazkau. Oso ondo. Gero ingoitu gehiago kamerantzako, lasai, eukeni. Vale. Eta zu bota honea razio bat, vale? Vale. Venga, bota raziotxo bat honea. Eta ni bani joa, plateran bila, platera eratzeko. Bueno, hemen jarriko dugu hau, horrela xe. Eta arrautzak ze itxura dakaen labian. Oi, ezin bia. Elene harrein deu, ze itxura dakan hori. Lagundu berde hartuko izu trapua, bale? Vale. Bi trapukin hartu berde eta hau, bestela igual errein gonezta. Ai, ama, ze itxura dakan, benetan, Iepala. Abitu gorringo, txiki, puntxuan. Jarra. Vale. Guain bihar diona da, horreinik, martorri jabotako jo pikatuta pixkat. Pixka pikatu gala hona azu, eskukin dantxala dira bota, bale? Vale. Berde pixka botako jo, bai alde batetik, eta bai bestetik. Bueno, eta gaur egun badator, eta, kumaio lehenuo, kontzertua asteburuan nuntzen duen, nuntzen duten. Andoainen, Leitzaranen. Leitzaranen, Andoainen, eharra. Bueno, eta hemendik aurrean nundi noe biliko zaten jakiteko, nun sartu bergea sare sozialetan eta ikusteko? Gaur egun Instagram erabiltzen dugu, baina Twitter eta Facebook bidez ere topatu gaitzakete. Vale, tempora, nola idazten? Tempura Bai, tempura hor. Nola idazten dezu, Tempora, @abildua tempora, kontuan, bai. Eta hor txetopatuko zuen, uda berri nahiko muituta biliko ja, eta udan seguru ere bai. Osake, hor sartu, eta topatuko zuen, hemen martorri pixkat, pixka baino gehi pixka gehiago. Vale, hemen jarriko ditugu tortitak albon. Bueno, berua dago. Hemen jarriko ditugu horrela. Vale, eta hori, listo, ezta? Bai. Bueno, hemen jarritu opiltxo hauek.
Bazarreko goia limakazu ere balekua, Bai, ni bazarreko goia hildu ginean. Bueno, launak, hemen txedakazue, elkarrekin indako errez eta arrautz eta guzti, hemen entxaladilla apiluana, eta hemen txe Helene, mil esker. Etortzegatik, jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten beste dana. Agur, lagunak. Agur.